Jolas hau buruzko kalkuloa lantzeko pentsatuta dago. Lehenengo mailarako proposatzen dut jolas hau eta batuketak eta kenketak egitea izango da helburua. Jolasteko oso erraza da. Dadoak bota eta bakoitzak karratu txo batean ipini beharko da. Batuketak egiterako orduan berdin izango da zenbaki txikiagoa edo handiagoa zein den eta bere ordena goian edo behan ipini. Kenketa egiterako orduan baina bai izango da importantea goian ipintzea zenbaki handiena daukana. Bueno, dadoak bota eta hemen agertuko dira 5 gehi 4. Hartuko ditugu bolatxoak, 5 bolatxo gorri eta 4 bolatxo berde. Hauek izango dira sagarrak. Eta bueno, orain zenbatzen ditugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Eta beheko zintatxo honetan 9. Eta orduan egingo dugu 5 gehi 4 berdin 9. Hau gero ere bai, idatziz egingo dugu. Eta gauza bera egin leike, baina kenketekin. Aprobetxatu dugu zuhaitz bera, kenketak ere bai landu alizateko. Kentzen dugu hori. Eta hemen aprobetxatzen dugu kenketak ere landu alizateko. Batzutan apur bat geratzen da hor. Baina, bueno, hau eurek umeak bakarrik egiteko ariketa moduan proposatzen dugu. Berdin, dadoak bota, hemen, bueno, justo, kasualidadea, 4 eta 4, baina, bueno, ipiniko dugu 5 eta 4. Haundiena, jakin behar dugu zein dan haundiena eta txikiena, haundia goian eta txikia behan. Eta gauza bera egingo dugu, hartuko dugu bolatxoak, sagarrak, 5 sagar eta beste 4 sagar. Eta joango gara kentzen, baliokideak kentzen. Berde bat eta gorri bat, berde bat eta gorri bat, berde bat eta gorri bat, eta sagar batekin geratu gara kasu honetan. Hemen, aukeratuko dugu bat zenbakia, eta esaten dugu eta idatzi egiten dugu gero. 5 ken 4 berdin 1.